Grabatzen ari garen unean gaueko 10:17 diren honetan, gaur Ezkurdiak eta Tolosak Altuna eta Martijaren aurka jokatu duten binakako txapelketa nagusiko 10. jardunaldiko laugarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Eibarko astelena pilotalekuan izan dira eta garaipena pronostikoak betez Altuna eta Martijaren zat izan da 22-13 emaitzarekin. Gogoratuko dugu aurreko jardunaldian batetik Ezkurdiak eta Tolosak erakustaldia eman zutela Elordi eta Rezustaren aurka Getarian, aldiz Altunak eta Martijari galtzea egokitu zitzaien naiz eta ongi jokatu zuten Gasteizko 20, kasu honetan Peio Etxebergia eta Zabaletaren aurka. Gaurko norgehiagoka honetara biak ala biak oso une kritikoan iritsi dira, baina gaurko puntua funtsezkoa bazen ere, oraindik ere bala batzuk badituzte playoffetara sailkatzeko. Hasieratik tentsioa nabaritu da, izan ere Jokin Altunari ikusi zaio, ohikoa baino pilota gehiago galdu ditu, horrez gain Tolosa oso ongi ikusi dugu atzeko kuadroetan, Martija ere oso zuzen, benetan atzelarien hasiera aparta izan da, eta aurrean behar bada Jokin Altunak hasiera horretan pilota batzuk galdu ditu, baina segituan errekuperatu da, ez 8 joan dira, baina hortikan aurrera jada beste norgehiagoka bat hasi da. Martijak pare bat errebote sartu ditu, Altunak ere beste bat, eta hortikan aurrera ja Martija Tolosa baino gehiago izan da orokorrean, eta Ezkurdiak naiz eta ez duen norgehiagoka txarra jokatu, ez duen norgehiagoka eskasa jokatu, askoz ere gehiago izan dira, Altuna ere erasokorrago jokatzen hasi da, Martija dominatzen hasi denean, eta hortikan aurrera jada 16-8 abantaia hartu dute, eta hortikan aurrera Altuna eta Martijari ohikoa den moduan etzai ez die ihes egin norgehiagokak. Jokin Altunak hasieran ere tanto sorta polita egin du, baina esan dugu galdu dituen pilota horiek baldintzatu dutela apur bat norgehiagokaren hasiera, gerora ordea 16-8 aurreratu diren horretan jada erakustaldia besterik ez du eman, eta hortikan aurrera Xabi Tolosa ere pixkanaka norgehiagokaren testu inguruarekin eta jaisten hasi da, Martija aldizazi egin da, eta hori izan da gako Altuna eta Martijaren zat, gerora ez diete inongo kilimarik egin, eta 22-13 esan bezala azkenerako, azken zati horretan Ezkurdiak, tanto sorta polit bat egin du, ez du partida kaskarra jokatu Ezkurdiak, behar bada ez du lengoan asmatu zuena asmatu, eta noski horregatik galdu dute alako aldearekin, baina orokorrean fin aritu dela esan genezake arbizuarra, eta aldiz Altunak eta Martijak erakustaldia eman dute, eta bikote hau ongi dagoenean zerbaitegatik da txapelerako hautagaietako bat. Honen bestez, gaurko norgehiagoka honen ostean, Altuna eta Martija 5 punturekin ipini dira, bigarren postu horretatik 4. postua dira orain, eta bigarren postu horretatik 2 puntutara, aldiz Ezkurdiak eta Tolosak 7. postuan jarraituko dute 3 punturekin, playoffetako postuetatik puntu batera. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!